Eta lehenbizikoakin hasiko gara. Arribetik, 28 urte, Txomin Amondarain. Leitzatik, Jon Rekondo. Arribetik baitere, Ibai Soroa. Eta bosgarren eskolaria, gaur egungo txapelduta baita Euskadiko ere, Iker Vicente. Bost eskolari hauek finala jokatuko dute, baina harri jasotze erakustaldiare badaukegu. Alde batetik, Oriotik 18 urte, Udane Ostolaza. Eta Azpeitetik, Olaia Esnaola 16 urtekoa. Eta gaur egungoa zuzen eramateko Nafarroko epaileak Angel Tenetxea, Félix de Miguel, Esti Gaztearena, Oskar Aguas eta Urko Gaztearena. Esan bezala, final handia, erakustaldia eta erakustaldiarekin hasiko gara. Beraz, Olaia eta Udane hasiko dira.
Ramon. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Kirolariak puntxu-puntxuan eur gainean. Eta hortxe duzue, lehenen enborrean, bost aizkolaria, Kanerdia. Txomin Amondan eta Josean. Lehenengo enborrean, bigarren erdian ari dira bost aizkolariak. Esan bezala, bi Kanerdi lehenbizko bi enborrak. Ibai Soroak ere, lehenengo puskatu, baita Txomin Amundarainek ere. Josean Etxeberria eta Jon Rekondo. Hirurogeikoa hirugarren enborrori puskatu du eta denbora areagotzen ari da Otxagiko txapelduna. Jon Rekondo Leitzarra.
Hirugarren enborra bere lehen hirurogeikoa puskatu du. Jon Rekondo. Puskatu du eta Oinbikoan Zigako gaztea hasiko da. Oraintxe lan erdiak eginak Iker Bizente. Oinbikoa puskatu du eta lan erdiak pasata bigarren Oinbiko horretan hasiko da Otsaiko. Oinbikoan Ibai Soroak itzulia eman du. Eta baita Txomin, Amundaren eta Jon Rekondo baita ere. Hiru aizkolariak Oinbikoan pare-parean daudela. Aurretik Iker eta oraingoz Josean daukagu pizkatatzetik.
Ibai Soroak, lan erdiak eginak. Lan erdiak pasatza ditu, arribeko gazteak, Ibai Soroak. Jon Rekondo, puskatu dituzte lehenengo oinbikoa. Eurek ere lan erdiak pasa dituzte bigarren oinbikoan hasiko dira. Rekondo eta Amundarain.
Eta egun opuskatu baitere. Azken hiru denborrak Ibai Soroarentzat. 78koan hasiko da oraintxe. Arribeko eskularia. Azken aurreko denborrean Iker Bizente. Itzuliere eman da. Nabarmen aurretik Otsaigiko txapelduna. Denborrean, bi geratzen zaizkio, bi karrearniko Jon Reforma Beitzarrarentzat. Aipatzekoa, Iker Bizente. Eta hortxari dira, Txomi Namuna eta Josean Etxeberria.
Ikusi duzen
Hortzu duzu Ibaisola bigarren eta bederatzigarren Aniz txapeldu. Otxagitik, 28-25 denbora, Iker Vicente. Hortzu duzue, López Zapali berdinduta. Otxagiko Zapala, bere bederatzigarren txapela Nafarroa. Xabier Garraia, Kirol Institutuko zuzendari ordean, txapela hartzen dio Iker Vicenteri. Hirugarren postua. Bai, jarri. Besteak ere bai, jarri. Eta horretzekin, bukatzeko dugulako saio. Ana Juan Ramon? eta Rosa hemen gaude zuen esperoan Donostebel.